Berritxarrak están de vuelta. El sexto disco de los navarros ya está en la calle. Su nuevo trabajo se llama Payola. Berez esan nahi du, irrati izatari bati edo ordaintzea, eskupekoa ematea, zure musika besteen gainetik edo besteak baino gehiago jartzeko eta bar. Diska ez da kontzeptuala, diska ez dijoa bakarrikan Payola ez da diska guztiaren aria. Baina esan dezakegu ere bai, Payola bai dela Berritxarraken munduan eta diska honetan hain zuzen ere kaleratu nahi genuen mezu bat, ez? Eta hortxe dagoela gure egunerokotasunean. Ivonne Antuñano ha dirigido el videoclip de presentación del disco. Han puesto imágenes al tema Maravillas, pero Payola reúne 10 canciones más. Hola, azkarrak eta zikina esango nuke dela diskoa. Oain artein izan ditu punk kantuak, baina igual ez dakit melankolikoagoak edo alako ikutua zeukaten. Hauek uste dut ez dakit antza gehiago daukatela muturreko batena, ez? Eta inkluso esango nuke dela baita ere eskola zarreko punka edo 80. hamarkadakoa edo. Ohitua gaude diska guztietan ere berrikuntza sartzean eta jendea nola ala edo aztora azten, ez? Kritika asko dago eta autokritika. Badago galdera pilo bat. Orokorrean jaio musikail, baino politikoagoa den, baina guk ulertzen dugu roka behintzat hausnarketa bultzatzeko zerbait bezala edo bide bat bezala, ez? Beste gauza askoren artean, ez? Con nuevo bajista, David González ha ocupado el puesto dejado por Miquel López. El trío ha grabado Payola en Chicago, en los estudios del ingeniero de sonido Steve Albini y bajo su dirección. Berarekin grabatzearen arrazoi nagusia berak diskoetan jartzen duen gordintasun hori bilatzea izango zen, ez? Batez ere disko honen grabaketa izan da oso ezberdina. Ia lehenengo toman egindako disko bat, analogikoan, 16 pista hutsetan eta hori beralakotasun hori esaten dizudana, soinuan ere bilatu dugu, ez? Berez hori beharko luke rockak, ez? Halako, talde bat gela batean jotzen, ez? Horixe da diskoan aurkituko dutena. Nik bateria 1929ko bateria batekin jo nuen, ez? Duela 80 urteko katxarro batekin, baina izugarrizko goxotasuna mantentzen zuelako oraindikan eta egia esan ni behintzat entzuten dudanean nabaritzen dut, ez? Kutxutasun hori. También han contado con la colaboración de Tim McIlrath, cantante de Rise Against, viejo conocido de los navarros. Pixka testimoniala izan da baitu, nire irira zatuzte eta nik ere parte hartuko dut, ez? Baina oso esaldi batzuk puntuala dira, euskeraz abestu du, Chicagoko euskeraz eta... Están rompiendo fronteras con su música. El disco Yayo, Música Il, les ha llevado de gira por el mundo. Con el propósito de llegar más lejos, el disco ha sido editado por Roadrunner Records y no por Gore, discográfica unida a la banda desde su nacimiento. Jotzen dugun herrialdeetan disko aterako omen da, eta hori bada zerbait, eta ezakit, ikusi genuen igual aukera ona zela, bintzat aldatzeko baita ere, eta... El próximo concierto de presentación de Payola va a ser cerca de casa. El 19 de septiembre Berritxarrak suena en directo en Eskoriatza.